gaude? Streamingen bai. Bai. Irudia bai. Egite jartzet. Venga, animo, Gaude. Aparezkak! Ja, ni nago, para nada, Bai. La bicicleta gutxi rato. Asko, esatzen gaituen, ez? Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon kirolari maiteok. Eusko Jaurlaritzaren bozeramaile den Bingen Zupiriak eta jarduera fisikoaren eta kirolaren zuzendari den Jon Redondok eskainitako datuen arabera, Euskadiko herritarren 29%ak pandemia aurretik baino kirol gehiago egiten du orain. Egiten diren kirolen artean nagusi da alde handiz gainera ibiltzea. 46%ak hori egiten du. Eta ondoren dago mendian ibiltzea ere. 25%arekin. Eta txirrindularitza? Ze gaur, bizikletaren mundu eguna da. Bizikletaren munduko eguna ekainaren 3an ospatzen dugu urtero Nazio Batuen erakundearen dekretu bati esker, 2018an aldarrikatua. Egun honen helburua bizikleta bezalako garraiobide bati protagonismo handiagoa ematea da, eta egungo munduan duen eraginaz ohartaraztea bereziki, kutsaduraren eta planeta jasaten ari den klima aldaketaren ondorioz. En una bici que te lleve a todos lados. Un vallenato desesperado. Una cartica que yo guardo donde te escribí. Que te sueñe que te quiero tanto. Que hace rato está mi corazón latiendo por ti, latiendo por ti. La que yo guardo donde te escribí. Que te sueñe que te quiero tanto. Que hace rato está mi corazón. Bizikletarekin erlazioa duten efemeride ugari ditugu gaur. Bai, gaurko egunez jaio zen Oskar Guerrero, Nafar kirol zuzendaria eta Burunda txirrindulari elkarteko presidentea. Eta gaurko egunez jaio zen Inigo Kuesta txirrindulari ohia. 1984an hasi zuen profesional arteko ibilbidea Euskadi taldean. Eta 1988an Euskal Herriko itzulia irabazi zuen. Euskal Herriko itzulia edo itzulia Basque Country? Goiuri hobeto espagea ez da bai da horretan sartzen. Bai, orduan efemeridekin jarraituko dut. Gaurko egunez ere, Epigeni Bertzin Errusiar txirrindulari profesional ohia jaio zen.
Sovietar eskolako disiplina zorrotzatik sortutako txirrindularia izan zen, estilo hotzeko txirrindularia intzuzen ere. 84ko Italiako giroan, ordura arte garaitezina zirudien Miguel Indurain euskal txirrindulariari nagusitu eta lehen postuan amaitzea lortu zuen. Eskerrak, hau ez esan, baina eskerrak ez daban hemen inigo, bestela Frantziako turreko ahotsarekin sekulako txirrinda monografikoa ingo liguke gaurkoan. Egia da, txirrindularitza ari gara, naiz irratiko Frantziako turreko ahotsa ez dagoenean. Etxoen, ustez magia pixkat indezakegula. Bai, aber saiatuko geha behintzat, Aber... 55 metrotara, Tadej Pogačar erraldoi, esloveniar gazteak jaun Andreok, Primož Roglič aspiratu eta Frantziako turra eskuratuko du. Hortxe dugu azken saiakeran, minuto eta 40 segunduko alde oraindik Dumoulinekiko, etapa garaipena lortuko du Pogačarrek, baino askoz gehiago ere bai, maiotoria jaztea lortuko du bihar Parisen amaituko den etaparen atarian, Pogačar elmugan, Pogačar azken... Bale, nekatu naiz. Bai, uste Iñigore nekatu zara. Orduan... Txirrindarekin erlazionatutako efemeride gehiago baditugu? Txirrindarekin ez, baino txirritarekin bai. Wow. Txoin, berriz. Txistetxaren asunto ja eskutatik jutena izaigu pixkate, Eni? Bale, egia, arrazoi, barkatu Amaia, barkatu Iana eta barkatu Maria. Baina, orduan jarraitu dugu. Bai. Gaurko egunez hiltzen Jose Manuel Lujambio, txirrita, Gipuzkoar bertsolari ezaguna. Bere ospeak Gipuzkoako muga gainditu zituen, eta 20. mendearen lehenbiziko erdialdean Euskal Herri osoan famatu zen, mingain zorrotz eta bizkorreko bertsolaria, ahaztezina da bere umorea. Eta, ez aztu, bertsolari izateaz gain, fashion biktima izan zen. Bi alkandora jartzaren moda berak sortu zuen. Naizela hor ikusten de txirrita, eta zein ez da harrituko gaur gizon hori ikusita. Dudari gabe egina dio, Andre Gaiari bisita, oso dottore torri zaigu bi alkandora jantzita. Ikusten, fashion biktima. Eta gaurko egunez jaio zen Franz Kafka. Alemaniaraz idatzi zuen txekiar idazlea. 1916an Die Verwandlung, ez dakit ondo esan dudan, baina itxura aldaketa Xabier Quintanak euskaratua argitaratu zuen. Kafkaren kontakizunik ezagunena. 1910 eta 1920 urte bitartean idatzi zituen bere lanik garrantzitsuenak, baina argitaratu gabe utzi zituen, eta ez argitaratzeko agindua emana utzi zuen bere testamentuan. Max Brod haren adiskideak ordea etzion kasurik egin eta argitara eman zituen, ipuinan dana dago horien artean. Kafkaren lanetako gai nagusiak errua eta kondena dira. Pertsonaiak, sarri askotan Kafka bera, errudunak izaten dira, ageriko arrazoirik gabe gainera. Kafkaren lana gaur egungo giza existentziaren azalpen poetiko nagusitzat jotzen da. Bere omenez, entzungo dugu Bal Garziak oraintxe bertan argitaratu duen abesti bat, eta bestearen izena da Kafka en la orilla. Eta esan dugu jaio gintzela gaurko egunez, baino... Gaurko egunez, hile gintzen. Cerca voy mirando por el balcón, llego y siento el dulce sabor a miel. Eta nik beste idazle bat aipatu nahi dut. Gaurko egunez jaio zen Allen Ginsberg, Amerikako Estatu Batuetako poeta, idazlea, irakaslea, ikonoklasta, mugimendu alternatiboen partaide ospetsua. Jaza, droga eta oroar baztertuen mundua agertzen da bere lanetan. Estatu Batuetako gizartarekiko kritika zorrotzekin gainera. Arkaitzkanok ulua euskaratu zuen, 1955ko urrian San Franciscoko galeria batean Ginsberg
Ginsbergek Howl poema irakurri zuen. Biharamunean City Lights Bookseko editoreak eskuizkribua eskatu zion eta argitaratu egin zuen, baina liburua baitu egin zuten poemaren eduki obszenoengatik. Bit belaunaldiaren ikurretako bat bilakatu zen. Nire belaunaldiko buru argienak ikusi ditut, suntsituta eromenez, gozez akabatzen, histeriaz biluzik. Arrastaka, beltzen karriketan barrena ordu txikietan, orratz ziztada, amorragarriaren xerka. Ginsberg militarismoaren, materialismo ekonomikoaren eta sexu errepresioaren aurka agertu zen sutsuki, eta kontrakulturaren hainbat alderdi gorpuztu zituen, drogei, sexuari, multikulturalismoari eta burokraziarekiko etxeitasunari irekitzari buruzko ikuspegiekin. Eta musikara salto eginez, gaurko egunez argitaratu zuen Bob Marleyk Exodus lana. Ez da bere diskorik ezagunena, baina bai reggae estilora gehien egokitzen dena. Eta gaurko egunez Kepa Junkerak Maletak disko argitaratu zuen. Oh! Keparen doinuekin, zer dugu gaurkoan? Maria Romero Laspiur jadanik hemen dugu gurekin eserita. Musikan bezalaxe artean eta modan geroz eta gehiagotan egiten dira kolaborazioak. Eta adibide batzuk ekarri dizkegu. Eta Jaime Maio elkarrezketatuko dugu kafe hutsa tartean. Bere lagunentzat Junki izena ez ezagutua. Bera teknikaria da, batez ere argiztapenean aritzen da, eta pixka bat mundua, artesteniko mundua bere ikuspuntutik ere ezagutuko du. Eta agenda prestatu duzu? Jakina. Oi, beti etxeko lanak egiten ditu. Bai. Eta Maxarien izendapenen berri ere izan dugu egun hauetan, beraz, hoien inguruan ere zertxo baita arituko gara. Asteko moduan gaude, ezta? Prest zaudete? Bai, jakina. Hasi egingo gara. Ekainak iruditu eta osteguna da. Zuekin, gure izarra, Oiana Maritorena Gember. Arratxaldeon nausi berri. Bino, beste aldean, beste izar bat daukau. Amaia Resende Giluz. Kaixo. Eta ni goiuri ez izan nauzue. Enaiz izarra, baino burua beti lainoetan daukat. Pasara izarra zu ere.
abestionek motibatu egiten hau. The one I've waited for. This will be the first time anyone has loved me. Ez dugu esan, baino bigarren kafeak 226 ditu gaur, Wow. eta arratsaldeko 4 eta 13 dira. Eta hau esan nahi nuen zein egok beti esaten du, eta niri ahaztu egiten zaitu. Prestatu dituzu maite dutak? Bai. Ba, hasi. Ba, bale. Ba, nik maite dut, ni pixkat kotila naiz, onartu beharra daukat, eta maite dut ibiltzea WhatsAppeko argazkiak, bakoitzak dituen argazkiak ikusten. Eta maite dut ikustea jendeak ze argazki politak, ze argazki alaiak, ze argazki... Egia da, bueno, postureoa eta hori dena ezagutzen dugu, eta hori dira, albo kalteak. Baina berdin du jendeak ditu argazki oso politak WhatsAppen. Eta nik hori maite dut. Norbaitena bereziki, Bai. Esan dezakezu, ez da zerretuko, Ez, seguro gaina ilusio iten diola. Bai. Espero dut. Gaur goizean ikusi dut gure lankidea den Mai Gorostiagaren argazkia eta hain politia, argazkia bere osotasunean. Esango dugu, zehaztasunetan sartu gabe, sudur gorriak daudela, familia bat dagoela, Maitasun asko ikusten dela. eta hoi da, maitasun asko ikusten dela. Eta zuko Iana, ze maite duzu? Bai, esan eneukan pentsatua, baina txikolana jaindete, Ui, ze azkar. Ez urduri jarri diendanak. Hau da, irakaslea atetik sartu baino lehen ondokoari... Bai, ez aizenan hor kopiatzen azken. Ai, badator! Barbatu nauzu, bai. Maite ditut, ez ustean sortzen diren planak, eta batez ere, akaso, ez usteko lagunen gandik edo etortzen direna. Justu atzo gertatu zitzan, atzo Kriston egualdia intzun, eta lagun bateko izean idatzi zean. Oiana, dantza ondoren animatuko zinake lagun talde batekin irlara etortzen, txalupa, eta esan epa, jakina. Eta izan zan plazer bai, dantza egin ondoren txalupa hartu gaina irlan etzeon inor. Bueno, justo ondaleakeko agaizien azken gauza jasotzen, bai, eta ingen unola bisitatxoa, baina dana itxita dago, eta ez zer ikusten. Eta horko momentu horiek jendearekin horregotea, eta elkarrizketa batzuko oso bereziak sortzen direnean, hola jende, akaso lagun ez den jende, baina ez da gustora zauden jende horrekin. Eta planazo bat izan zen, eta gaina gero guzkia, zoragarria. Eta eskerrik asko, atzo nerekin momentu horiek partekatu zituzte guzti horiek. Ai, Zen bidia. zen bidia. Politia izan zen. Bihotza utxiko diazo. Eta Maria, zuk pentsatu duzu? Kaixo, Oida, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon, Maria Romero Despir. Kaixo. Bai, pentsau dut, egia esan, aste hauetan aurrera eta atzera nabilen, ez? Zerbait maite dutana eta oindala asko esaten nahitzen, da, asteburuetan oian geratzea esnatuta gero. Osea, en plan esnatuta gero, denboratxo bat oian geratzea. Eta gotia horrek lasai, bueltak emoten. Hori da nere maite dut. Ze maite dutona. Bai, uste deno maite dugula hori ez da. Eta zuk? Nik, eskerrik asko galdetzen. Maite dut, egun goibeletan gertatzen diren pelikulak ikustea. Hau da, kanpoan, ez dakit, euri zaparra da, edo elurra, edo dana dalakoa, eta zu etxean zaude goxo-goxo, eta zadoz tapakiarekin, eta sofan zaude, eta jartzen duzu pelikula bat, eta pelikulan euria, barra. Eta protagonistak, blai, edo ez, baino euria, eta hotza, eta sentsazio hori transmititzen du pelikulak, eta zu zaude goxo.
Baina goxo zaude kanpoan euria ari dolako baita. Ba, hoi, asko gustatzen zait, eta asko kostatzen zait, ba, adibidez, udara danen, ba, kanpon beroa edo eguzkia eta zu etxen egotea eta pelikulan ba, hori ikustea, euria, ekaitzak, trumoiak, ze da, ez dakit, esperientzia ez da berdina, baina hoi da. Ba, uste eta aste hontan eukiko ez zula aukera, holako pelikula horren bat ikusteko eta hori sentitzeko, ez? Bai. Oso ondo, telebista kate bateko pelikula batzuk asteburuetan botatzen dituztenak, horietan beti ez dago inoiz eguzkiri. Bai. Bagoaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Aunque nunca estuve allí, si me sirves otro trago. Maria Romero Laspiurrek gaur proposatu digun gaia asko gustatu zaigu. Eta galdetuko dezu zein da gaia? Ba, kolaborazioak. Orokorrean, tira, artean, diseinuan, modan, bereziki. Baino guk bigarren kafean badakizue. Musika asko maite dugu. Beraz, musika kolaborazioetan ere barneratuko gara agian. Eta horregatik, kolaborazio bat entzuten ari gara. Lejos del minibar. Kaixo Maria, orain bai behar bezala agurtuko zaitugu. Kaixo. Hemen daukagu gure diseinu eta modan aditua Mr. Laspiur. Bai, bueno, Mr. Laspiur ez, benetan. Osa, mundu guztia Mr. Laspiur, baina ez, MR Laspiur. Ez da Mr. Laspiur, MR Laspiur da. Jo, kostatzen jata, ez? Bai. Bueno, urrengo astean dakate hitzaldi bat, eta hitzaldian bai, Mr. Laspiur ikin. Mesedez aldatu hori, porque... Osa, jendia kostumbrabia dela, ez dela Mr. Laspiur, da MR Laspiur. Bai. Gure entzuleek dagoeneko badakite eta jungo gera zabaltzen abisu hau. Poliki. Ba hori, bai, kolaborazioei buruz natorritz egitera. Azkenengo, denboraldian supermodan jarrien den zerbait da, ez? Eta, ez bakarrik orain, beti egin dia kolaborazio desberdinak, baina egia da, bastakizeba, gero eta gehiago ikusten ari direla, ez? Eta musikan adibidez, bebai, zetan ganak atera dau diska bat dena kolaborazioz beteta eta kriston exitu dauki dau, adibidez, baina, artista askok beraien diskotan kolaborazioak sartzen dituzte. Adibidez, ontsen entzun duguna da Tulsa McEnroeekin, beraiek dituzte lau edo pare bat behintzat lau uste direla abestiak egin dituztena kolaborazio moduan, eta ezkegia da, nik uste dut diska guztietan gaur egun ja kolaborazio bat sartzen dela, ez? Eta nik uste dut oso interesgarria dela. Azkenean, kolaborazietan gauza asko ikasten dira. Nik uste, normalian artistek, bakarka lan egiten dute edo taldean, bebai, baina, monotonia batekin eta azkenean gutxi gora bera, lan egiteko modu batzuekin, ez? Oitxuta. Eta beste batekin topatzen zarenean, behartzen zara pixkat modu horiek aldatzera eta egonkitzera, eta hortan ikasten dozu, eta nik uste oso interesgarria dela hori. Eta aldi berean beste artista edo diseinatzaile edo abeslari edo gauzak ikasten dituzu, beran lan egiteko bera, eta beran inspirazioa zeintzu diazen, eta bar.
Eta hori, bueno, eta nik uste dut, guai da hola, hankaia, komentatzeko, eta danon artean bebai nik uste dut aterako ditugula kolaborazio gehiago. Zenik karri ditzutain batzuk, desberdina gainera, baina segurazki zuek bebai jakingo duzutela. Guk esan behar dugu, etxeko lanak egin ditugula, eta Maria, zu etorri aurretik, gure artean hizketan aritu gehala, eta kolaborazio, eta guatzez, eta hauik abesti bat egin zutenean elkarrekin. Eta denda honetan egin zutenean hau, beraz, gu prest. Prest gaude, disfrutatzeko. Los domingos por la tarde y después tal vez no beba más, tal vez no beba más. Beraz, artista eta diseinatzaileen arteko mota desberdinetako kolaborazioak aipatuko ditugu, horrekin hasiko gara, eta gero musikara salto egingo dugu. Beraz, Maria, mikrofonoa zabalik duzu. Bai, hori, badauz, mota askotako kolaborazioak batzuk sinergia dira, ideia berriak sortzen dituzte bien artean, beste batzuk ikasketa prozesu berriak zabaltzen dituzte, eta beste batzuk publiko gehiago hori heltzea lortzen dute. Hoi izango da, agian arrazoi nagusiena, ez da? Bai, nik uste gaur egun baietz. Azkenean, ikasketa prozesu badago hor, baina, azkenean gehien badiatzen dena da publiko gehiago hori heltzea, eta liberan diru gehiago irabaztea. Hori betikoa da, negozioa. Baina, hori, azkenean, helburua hori izaten da. Eta adibidez, oso komuna dena gaur egun da marka komertziala handiek, edo, marka, fast fashion egiten duten markek, aliatzea beste marka txikiago edo, pixkat beste estatus batean dauden markekin kolekzioak sortzeko. Eta adibidez, H&Mek pila bat egiten duen zerbait da. Urtero ateratzen du kolaborazio bat, azkenengoa izan da Simon Rocharekin egin duen kolaborazioa. Eta, batez, gerturatzen du alta kostura edo pasareletan ikusten dugune erropa, presio merkeago batera bihurtuta, beste publikoko bateri gerturatzen dira, ez? Eta holan asekibleagoa da, eta guk erosi aldugu. Holako diseinatzaileen erropa, ez dira oso merkeak izaten normalia, eta kalitatea igartzen da jaisten dela, baina, aukera bat da, ez? Adibidez, Versacekin egin zuten ere kolaborazio bat, pare batzuk. Egin dituzte pila bat, egin dituzte Karl Lagerfeldekin, Stella McCartney, Moschino, Marni, urtero bat, egin behar dituzte, eta nik gogoan dut, Versacerekin egin zutenean kolaborazioa, ez dakit Donostiko H&M-ren denda existitzen ezena ze ordutan irikitzen zuten, baina ez dakit, imaginatu. Demagun, behatzietan, zazpietan, hilara zegoen denda kanpoan, jendeak Versaceren arropa edo zerbait erosi nahi zuelako, eta Versace oso garestia da, beraz H&M eta Versaceko kolaborazioa nahi zuten. Eta hori gogoan dut, izan zela oso arrakastotxe, baina gero urtero egin izan dituzte kolaborazio ezberdinak. Nik uste segiduan soldauta egiten dutela, izaten da, atera kolekzioa eta pare bat astetan ez da geratzen ezer. Nahi hau iruditzen zait, marka handiaren partetik, goi joskuntzako markaren aldetik, sekulako negozioa. Eta ez, H&M-ren aldetik baita, saltzen dute H&M-ren kalitatezko arropa, hau da, merkeagoa, goi joskuntzako markaren prezioekin. Beraz, zuk ez ezu jasotzen kalitate handiagoko arropa lortzen duzu, etiketan izen potolo bat duen arropa, baino ordaintzen duzu gehiago, beste egunetan askoz merkeago daukazun denda horretan bertan, askoz merkeago dagoen arroparen gatik. Hori da. Egia da, nik uste diseinua erosten dozula. Porque azkenean dira, beraien kolekzioen bertzioak merkeago, eta modeluak antzerakoak izaten direla, baina, klaro, hori da, adibidez, igual soineko batek H&M 20 euro kostatzen dutzu, eta horrelako batek badia 200 edo 300. Eta azkenean kalitatea telak berdina dira. Orduan, bien atletik nik uste otor negozioa dagoela, azkenean. Marka hundiek lortze dutena da publiko gehiago eri heltzea, eta jende gehiago kerosializatea beran gauzak, eta gero, H&Mek irabazten duena da irudia, eta salmentak. Noski. Orduan,
Bai, biek irabazten dute hemen 50-50. Bai. Eta gogoratu mesedez, zein da azkeneko kolaborazioa egin dutena? Simone Rocha. Bai. Bai, gainera nahiko modan jarri dira beraien soinekoak, olan tipo oso romantikuak, estanpatuekin, volumenekin, eta gaur egun pixkat modan dagoen zerbait da. Bai, badakizu zergatik. Ainhoa Marzolek badu honen erantzuna. Bridgerton telesaiaren gatik. Jarrira oso modan loredun soinekoak eta soineko pompoxoak telesai horrek eduki duelako sekulako arrakasta. Bai, eta lepo handiak, olan tipo boranteekin, eta gauza, olan tulesko gauzak, olan ontsen modan dagozen gauza. Bai. Niena ikusten, olako gauza. Ni ez da. Ni ez da ere. Igual itxoen imia dugu, ikusi alizateko, eta oitxu alizateko buruan, baina niena ikusten. Eta, bai, baina, bueno, exitu hauki dago, nik uste dut. Bai. Eta entzuten ari garen hau, da He Wasn't Man Enough For Me, etzen gizon nahikoa niretzako, eta da kolaborazio bat Toni Braxton eta bere ahizpa Tamar Braxtonen artekoa. Hor, familia eta lana, esaten dute ez dela oso ona nastea, baina hemen funtzionatzen du. Baina adibide gehiago badaude. Bai, badaude. Adibidez, Uniklok ere egiten ditu kolaborazioak, eta normalean urtero, nik uste ja, urte batzu ja badara mala, kolaborazioa egiten Marimekokin, dela marka bat, bueno, estampatuak diseinatzen dituen marka bat, uste dut, zer herrialetakoa da, Sueziakoa edo nordikoa da. Eta holako koloretsuak egiten dituzte, eta egia da, Uniklok urtero beraietan konfiatzen duela, eta ateratzen duela kolekzioa baita, bai, emakumeantzako eta bai umeentzako ere. Haze kolaborazio bitxi, haze Uniqlo ez da ezaguna bere sinpletasunaren gatik? Bai, a ber, lorak simplea dia bai, nahiko kolore planoak dia, oza, dia en plan igual naranja berdea eta forma oso simpleak. Orduan, bueno, bai, simpletasuna hor dago, ez da hain pomposoa. Bai, eta hori urtero egiten dituzte, oza, que bai, supongo que ondo jungo joakela, ze bestela zuten errepikatuko. Bai, eta oingo urtean bai, atera dute J.V. Bikoitza Andersonekin kolekzio bat, bai, Uniklok. Eta, bueno, holan estilo British, estiloa eman diote bai beraien erropari. Unikloko arropa orain jarriko da, bueno, Uniklok zale asko ditu, baina oain zale gehiago lortuko ditu, ze Uniklok saltzen duena da, ez dela lixatu behar beraien arropa. Eta guain nola, goizeko 3etan lixatu behar dugun arropa, diru aurrezteko, agian jendeak esango du, bueno, Unikloko arropa erosiko dut, eta horrela zu lixatzen. Total, ai ama. Bai. Eta hoi musika gauzen lan zuten lan atzetikan, badoze bai kolaborazioak musikoen eta diseinatzai, edo marken artean. Eta oin dela pare bat urte, oso holan exitu hauk izan pila bat bai, Rosaliak atera zeban kolekzioa pulan beharrentzako. Nik usteo gaztetxo guztia, junzirela korriketan, kolekzioa erostera. Bai. Bai, igual Rosalian estiloa nik uste dut gaztentzako dala, Nien ikusten ondiokan, Ez dakit, ez gara oso modernak. Ez jaku gustatzen Simone Rocha, ez jaku gustatzen... Ez, bai, Rosalia, hausartagoa izan behar da nik uste Rosaliaren arropa jartzeko. Gaztetasun nobia dugu. Eta gaztea Pizka gehiago. Baina egia da, Rosalia kateazun kolekzioa enez goatzen oso ongi zekan, minio, etzen oso pomposoa ere, zen nahiko makarrilla, txandalero, Rosalearen parte hori ateatzen zuen. Hori, bai, pixkat, hori da, bai, tipo street style. Hori da, bai. Pardon, hori jantzeko ez dut ez. Eta jartzezun kolaborazioan Rosalia eta horrela kamisetetan? Jo, nego, goratzen seguro jartzen zula tra-tra, talakoak. Tra-tra. Nun baitzen seguro, bestela jendeak esan erosiko inbeste. Ja. Imaginatzen duzu orain, hemen askotan komentatu izan du dugu, ez dakit,
musikazale ez direnak rock taldeen kamisetekin, eta gero nola oso rock zale bat etortzen zaizun atzetik esanez, esan 3 abesti, esan talde horren 3 abesti, edo kendu kamiseta bai. Imaginatzen duzu guain alderantziz Rosaliaren arroparekin rockero bat, eta gazteak atzetik. A ber, egin tratra! Egin tratra, mesedez. Guztiz, ai ama, bai. Eta beste binomio oso famatu bat, Billie Eilish eta Berska. Bai. Billie Eilish bai, gaztien artean oso modan dagoen artista bada. Eta bai, erropa. Ez que nik uste dut hori, Berska eta Pull & Bearren erropa bai, enzi, dala pixkat street style. Bai. Eta gaztetxoentzat, Billie Eilish moduan jastia, iruditzen jake la leche. Orduan, Billie Eilishek ontzen cambio radikala egin. Bai, egin du segurako estilo aldaketa. Bai, ontzen en plan diva, doia. Ezagutzen ez duenarentzat, Billie Eilish da abeslari oso gaztea da. 18 urte ditu. Horrelako zerbait, estatu batuarra da, eta orain arte, beti bere estilo izan da, street style, eta oso galtza oso zabalak, sudaderak, baita, bai luzeak, edo kamiseta oso luzeak, beti gorputzaren silueta izkutatu nahian. Eta orain erabaki du aldatzea, eta erakutsi nahi duela gehiago bere... Ez dakit, bere irudia edo aldatu nahi duela, eta orain atera da, ez dakit, soineko motzagoekin edo kamiseta estugoekin, eta, dirudi jendea, ez dakit, buruak ez da egin diola. Hombre, cambio radikala izan da, Gainera esan bakarrik dana zabala, gainera esan pixkat iluna, pixkat olan street style gotik. Eta hortikan, rubio platino batera, eta olako soineko batzuetara, aldaketa nabarmena. Ez que, gainera, igia ere bazekan berdea jaiotzean, gero beltza, oso estilo nabarmena darks bezala zen, eta oain bapatean, nahi txokatu zian, posten naiz pila bat, nahi Billie Eilish gustatzen zait, edo nola, bino egia da, txokatzen dula, asko. Hori da, Miley Cyrusek ia moztuzunean bezala, adibidez. Txokatzen du, bino, jende aldatu iten dela, eta ona dela. Zer da nona, Billieren agotxa eta Billieren musika oraindik berdina dela, eta talentua ez duela aldatu eta ez duela galdu arropa tartean inon. Beraz, gora Billie Eilish. Gora. Bueno, eta badira bai, artista eta diseinatzaileen arteko kolaborazio ezberdina. Holan oso famatua izan zen bat, eta holan ikono bat izan zena, beran garaian, izan zen Schiaparelli eta Daliren arteko kolaborazioa. Beraiek oso laguna ziren, eta garai berekoak zian, Schiaparellik ikea da, beran erropan edo erropetan edo jantzietan asko sartzen duela estampazioak eta formek askotan surrealismarekin zerikusia zekatela, eta beti egon zela konektatuta ez artearekin. Bera esan bakarrik diseinatzailea baizik, eta nik uste artista bazala. Eta, egia da, garai berean Dalik lanean zebilela, eta oso laguna zirela, eta sortu zutela pare bat soineko kolaborazio moduan. Badau telefono bat Dalirena oso famatu badena, langosta batekin. Schiaparellik sortu zeban soineko bat langosta batekin, estampazio batekin, olantzala langosta bat. Eta imaginatu, garai hartarako horrelako zerbait, zan super transgresorea, aber nork eramaten zuen soineko bat langosta batekin, estampatuta, bertan. Orduan, izan zan hori, nahiko impactantea. Eta gero baditzu, Schiaparelli badaka estampatu batzuk Dalin lanean inspiratuta, bat da, tirak bazira modura, beran erropan, estampatu bat, imitazio da, zelan ditzen da, entxen eskatatortze, trampantojo bat. Trampantojo. Trampantojo bat moduan. Eta trampantojo horretan da, tirak mosten baldin baziote moduan, soinekoari, eta barrukoa ikusten baldin baza moduan. Baina dena da marrazkia.
Wow. Bai, eta hori dago inspiratuta bai, taldiren lan batean. Orduan, bueno, kolaboratiboki bai egin zuten soineko hori. Narices congeladas en abrazos inflados. Por tu chaqueta y por la mía, por tu bufanda y por la mía, por tu chaqueta y por la mía. Entzule batek esaten digu, oso gai interesgarria, badirudi azken boladan musikan adibidez ateratzen diren diskak kolaborazioak eduki behar dituzela. Eta oso galdera hona iruditu zait, gonbidatzen ditugun musikariei galdetzeko agian mikrofonoak itzalita daudenean, ea derrigortuta sentitzen diren diskoan gutxienez, zakit kolaborazio bat egitera edo. Ze egia da, azken boladan, Bai, eta ez da berria, baina azken boladan igualgian gehiago ikusi dugu. bai, gainera elkarrizketetan ere disko bat ateako dutenean, edo lan berriak gauzatxoak datozenean, geroz eta ohikoa da galdetzea, eta kolaborazioaren bat egingo duzu diska berrian? Ez dakit beste disiplinatan ere horrelakori gertatzen den, baina musikan oso nabarmena da azken urte, bi hiru urtetan, galdera hori dela ia derrigorrezkoa. Ze musika estilo jorratuko duzu diskontan, eta ze kolaborazio egongo da. Hori egia da, bai. Eta entzuten ari garen hau adibidez Invierno a la vista da, Izaro eta Xoe Lopezen arteko elkarlana, eta hau izan zen Limonesen Invierno diskoko singela, kolaborazioari garrantzi handia eman izan zioten. Mira, invierno a la vista, llegó la conquista de los pies fríos. Mariak badaki nei Met Gala asko gustatu zaitela, Metropolitan Museumean egiten duten urteroko gala, eta duela urte batzuk gala horren gai izan zen Schiaparelli eta Prada, bien arteko omenaldi bat. Eta aipatu dugu Schiaparelli eta orain Prada aipatu behar dugu. Hori da, bai diseinatzen artean badaude kolaborazioak. Eta bai egia, nik liburu hori dakatela. Schiaparelli eta Prada, eskasko maite ditut bizak. Erosin neban liburua. Eta bueno, Pradak azkenengo bi urteetan bai egin ditu kolaborazioa, egin dau kolaborazio bat beran erropa markan, Pradan, Raf Simonsekin. Eta bueno, komentatu genuen hemen, bai, niretako izan da, azkeneri Pradako kolekzio guztiak asko gustatzen. Baina, justo hauei bai izan dira superpolitxak, bai mutientzako eta bai gizonentzako eta bai emakumentzako, eta teksturekin zelan egin duten lan, nik uste bai zerbait berri esan dela igual, Prada beti jolasten du asko, kolorekin eta hori dana, baina punto bat gehiago gehitu zaio Raf Simons gehitu zaionean bere taldean, eta nik uste bien arteko lana paregabea izan dela. Así que, oso politxa, bai. Eta honen desfile oso kuriosoa izan zen, ezta? Bai, gainera, atretzoa, atzeko, eske gainera desfilea kontxen egiten dira zenez, bakarrik grabatuta, ez da egoten publikorik, COVID-aren gaitxik. Oso espektakularra esan, zegoen atretzoa, eta egiten zuten ibilbide desberdina. Jolasten duten zuten tekstura eta kolore desberdinekin, eta sortzen zituzten efektuak, oso bereziak zian. Eta niri aldi batez, ez dakit burura etorri jatan bertatikan, ez dakit inspirazioa izan zanadaz, Baconen margolanak. Koloren gatik, ez dakit teksturen gatik, formen gatik, sortzen ziren lehioak eta formen gatik, bai, burura etorri jatan, supogok igual beraientzako bai, inspirazio moduan izan zala. Kolaborazio ona, Ane Lukin eta Gorka Urbizu. Izugarri ona. Eta artisten arteko kolaborazioak? Bai egin dira.
Horre, egoek ez dute talka egiten. Hori, hori da, artistek ego handia dakate. Orduan, oso lagunak izan behar dira, edo zerbait behar dute bat bestean, olako kolaborazioa sortzeko, nik uste dut. Baina, egin dira, eta, oso famatua izan zen kolaborazio bat izan zen Jean-Michel Basquiat eta Warholen arteko kolaborazioa. Garaian, Warhol ja zan izar bat, eta, oso famatua mundu guztian, mundu guztian, 60. hamarkadan, eta Jean-Michel Basquiat ezagutu zeban, bera Jean-Michel Basquiat kalean bizi izan, eta apadrina moduan egin zeban Andy Warholek, eta berak asko mirazten zuen Basquiaten lana, eta elkarlan moduan egin zuten erakusketa batekerako kolekzio bat, eta egia esan kritikoei ez jaken asko gustatu. Ara? Ez dakiz zeba, nik uste dut oportunista moduan ikusi zutela bai, baliteke. Kolaborazio hau, baina interesgarria da, eta nik uste dut beraien lanak oso desberdinak zirela, eta elkarlana ez dagoela txarto. Eta bakoitza lortu zeban gauza desberdina, adibidez, Basquiatek jende gehi hori heltzea ez, eta ezaguna izatea, eta nik uste garai hartan, izan zela bi urteko gauza, kalean bizi izatetik, derrepente superfamatu bihurtzera, eta Warholentzako zerbait modernoa sortzea, ez? Azkenean, hori izan zela 80. hamarkadan, berantzako bebaia zan, zebilen urte asko lanean, eta zerbait berria eta freskoa ateratzea Basquiatekin batera. Bakizu ze gertatu zaigun gaur Andy Warholekin? Nagon pentsatzen, ezta? Ari ginen interneten saltxeatzen gaurko efemeriden inguruan, ean nor jaio zen, edo nor hil zen gaurko egunez, eta web horri batean ikusi dugu Andy Warhol. Ekainak 1968. Eta esan dugu, Andy Warhol gaurko egunez hil zen? Ze gu oso kazetari honak, ja. Eta ez dugu iturri bakarretik edaten. Eta orduen, konparatu egiten ditugu eta esan dugu, eta beste inun ez du jartzen Andy Warhol gaurko egunez hiltzena. Gaurko egunez hiltzela, ez da posible. Eta orduan hasi gabei da, eta etzen jaio. Ez egun hortan, ez hilabete hortan, ez da ere... Etzan hil. Ez egun horretan, ez hilabete hortan, ez da ere urte horretan. 10 urte beranduago horrelako zerbait. Eta ez dugu oso ondo ulertu, nun zegoen... Ez webgunetan ikusi ez hori? Ez begiratzeko kaso. Izan daiteke, Warholeri saiatu ziren hiltzen berari. Eta igual, izan alda horren urte hurrena. Begira, ez unoi jartzen, Baino, ez unoi jartzen, baino agian hortik dator nahazte borrastea. Izan daiteke. Begira, bere hilketa egun hori, edo saiakera hori, ekainaren 3an, 78ko ekainaren 3an. Hori da, ezken ikustu Bale, horregatik izango zen. Bai, nahaztu dira. Baina, hala ere, guk bere omenez ez, barkatu, bere kolaboratzailearen omenez, abesti hau jarri dugu, hau da, Estitxu Pinatxoren Basquiat. Naturala, artifiziala, zuk nahi duzuna, jada. Hilik nakonez gero. Oso ahotxe derra dauka Estitxu Pinatxok, izan genuen gurean, eta nik berriro gomendioa botan nahi dut. Hortxe daukazue Estitxu adibidez Spotifyen, eta Estitxu jartza balin badezu, ardazkozue bere azkeneko diskoaren abestiak, eta oso gomendagarria dira. Frakasoaren ama eta mama, arrakastaren semea. Baina gu ari ginen izen potoloak, handiak, ezagunak, famatuak, baina artista txikien artean ere
kolaborazioak ohikoak dira. Hori da, bai, eta justo, musikarekin, lehen zagata bururatu, baina ontzen etorri jata burura, bai, beste kolaborazio bat oso polita izan zana, musiko eta artistaren artean. Gutxio ikusten dira hauek, baina badaude. Eta, bueno, New Raymonek Paula Bonetekin egin zuen espektakulo mota bat, non New Raymonek abesten zuen, eta Paula Bonetek aldi berean marrasten zijoan. Paula Bonet da ilustratzailea eta New Raymond abeslaria. Eta hori egiten zuten performance bat moduan, non New Raymonek abesten zuen bitartean, Paula Bonetek marrasten zuen direktuan, ez? Eta zuzenean. Eta nik uste oso bitxia zala, ez dala asko ikusi olakorik, eta oso interesgarria dala. Nik uste publiko amplio bat egiko zebala, eta gainera bientzako, hori, adibidez nik uste musika jende gehiago hori heltzen dela ilustrazioa baino, orduan, bueno, Paula Boneten zat nik uste onuragarriagoa izango zela, baina, bueno, New Raymondentzako bai zerbait desberdina, ez? Sortzea eta interesgarria. Ez dakit, alakorik ezagutzen da zute zuek? Ez. Zuoiana, olako munduan zabizela sartuta? Bari nintzen pentsatzen, bururatzen zitzen baten bat, baina ez, bazegoen telebistan, ez dakit, komiki, ez dakit, ez. Ui, horri zait bat, baina gero kontatu nahi Alde bindu. Bai. Ja, eta haren nintzen, bueltaka, baina... Bai, bueltak emoten segurazki aterako direla gehiago, Osea, azkenean gero eta gehiago itzen den zerbait da. Baina hori oso kuriosoa iruditu jatan, eta egia esan, ez dut ezagutu holan askorik olakoak. Eta, bueno, jarraituz pixkate diseinatzaile txikiekin, bueno, gero eta gehiago Instagramen ikusten dira kolaborazioa. Da plataforma oso ona, topatzeko kolaborazio berriak eta ezagutzeko diseinatzaile berriak beste batzuen eskutikan, ez? Adibidez, nik asko jarraitzen dut zapata marka bat deitzen dela Nagisa, beraiek egiten dituzte, bueno, dia Bartzelonakoak eta egiten dituzte zapatak eta alpargatak, eta bueno, nahiko famatua dira. Eta urtero, bueno, edo gero eta gehiago hasi dira ateratzen kolaborazioak, ez? Eta aurten atera dute kolaborazioak oso berezia artista, bueno, tekstil batekin, estampatuak egiten dituen artista batekin, bai bordatuen bidez, edo bai block printinalen bidez, deitzen dela Xiana Kobo, eta atera dituzte alpargata batzuk eta pañelo batzuk, sapi batzuk leporako, berak diseinatutakoak, estampatuak bera diseinatutakoak. Eta oso politxadia egia esan, eta iruditu zitzaidan oso interesgarria dela, bai, azkenean Nagizak beran kolekzioetan ez du estampaturik erabiltzen, eta honekin atera du zerbait estampatua eta desberdina. Eta Xiana Koborentzat, azkenean da oso bideona, bai, jende gehi hori heltzeko eta jende gehiok ezagutzeko beran lana. Nik, haueri esker ezagutu nuen beran lana, eta merezi du pila bat. Egiten dituan bordatuak batez ere, dia superpolitxak. Streaming bitartez jarraitzen gaituzunok, ikusiko duze hor alpargata batzuk daude, ikusiko dituze, eta estampatua polita da, kolore txua, morea eta laranja, oso kukiak. Kukia, pixka da usarta, baina kukia. Holan luka kompletatzeko. Adibide gehiago. Gero oso modan jarri dan beste marka bat, da Paloma Bull marka, beraiek erropak eta, komplementuak egiten dituzte. Bartzelonan sortu zen marka bada bebai, hemen takize estatu mailan Bartzelonan sortzen dira marka guztiak, edo ez takize pasatzen da. Baina bai, eta oso famatuak bihurtu dira azkenengo urteetan, eta kolaborazio desberdinak egiten dituzte, beraiek, eta urtero, adibidez, jolasten dute pixkat estampatu desberdinekin, eta estampatu horiek sortzen dituzte artista desberdinak. Eta aurten, atera dute estampatu bat Julia Ezken eskutik, Julia Ezke bai da artista tekstila, eta sortu duen estampatua da bere marrazki baten mosketekin, zesta modoko efektu batekin, entrelazau edo, ez dakit. Bai, hemen ikustu. Bai, efektu batekin eta kuadraditua moduan dia. Sortzen duen efektu visuala da oso berezia. Eta nik uste dut interesgarria. Hori, egiten duena da estampatu bat deskomposatu eta berriro komposatu. Eta orduan sortzen da efektu visual
berezi bat. Ah, bai, mimbrezko... Hori da, mimbrezko Bai, zesta baten hori da. Vale. antzeko teknika. Orain ikusi dut, eta esan den, nola zesta, ez dut ulertzen. Vale, barkatu. Ez que zaila da esplikatzea irratetik zerbait, eh? Ze torri zaidan gogora. Boltxa horiek... Nik eukin un bat. Ez dakit, bai, mimbrezko saski baten antzeko dira, baina plastikozkoak dira, eta hor ere ez dakit, asko erabiltzen dira etxe zaldatzeko, edo ez zaizunen maletan sartzen, handiak, Pixka bai. Neri lagun batek Mexikoketik ekarri zizkian poltsa horiek. Bai? Eta ondartzarako erabiltzen zituzten edo lagun bat, bai? Gaur ondartzarako ez da giro. Ez da giro, ez. Igual buruan ikintzeko. Bai, buruan. Eta Paloma Bulek egiten du asko kolaborazio beste modu batera, baino musikariekin. Hori da. Musikari askori eskaintzen die bere arropa bezakit bideoklipetarako edo kontzertuetarako. Bai, adibidez, Oteko Amaiak beran erropa erabili du askotan, beran portadetarako. Bueno, de hecho, beran diskako portada bai egin zion Paloma Bulen diseinatzailea dan, taldekoa, edo dan pertsona batek. Bai, eta beti, beran kontzertuetan asko erabiltzen du Paloma Bulen erropa. Orduan, promozio ona egin du. Bai, esango nuke, bai. Bai, eta gero, badaude beste eratako kolaborazioak ere, adibidez, bitxigintzan, Julieta Alvarez dela ceramika egiten duen bitxi diseinatzaile bat, bera Madrilekoa da, eta Jadro markarekin egin du kolaborazio berezi bat aurten. Jadro da, porzelanazko objetuak egiten dituen enpresa bat, eta Julietak indau kolaborazio bat, diseinu batzuk sortuz beraientzat. Porzelanakin, ceramika berrean, porzelana erabiliz. Eta, egia da oso politxo direla, baina garestiak ere. Julieta Alvarezen bitxiak, ez dira merkeak, baina, klaro, besteak ikusten baldin bat ditzuzu, sustu amaten dozu. Ez Jadroren portzelanazko irudi txiki horiek denak dira oso garestiak, eta jendeak kolekzionatzen ditu, eta gian, ez dakit, 5 urtez behin bat erosi, eta horrela garestiak dialako. Imagina jauste jatzula lurrero. Sartzen jatzen disgustu. Bai. Seguro enviako dozu pisa. Bai. Han atado nuestras manos con las mismas manos con las que acarician a sus hijos. Amaia Oiana, abestu nahi dezute? Mikrofonoa entzuten dituen zuen ahotxakola fin. Bai, ginen entzuten ari. Pasada bada bestia hau egia esan. Oso ona, bai. Esan dugu iruak berdina. Biengo dugu, gure mikrofonoak itxi, musika gora, eta guk abestuko dugu eta entzulek. Etxen balin bat zaude, zauden lekuan zaudela. Eskuak ez du lotuta aske izateko asmori. Eskuak ez du lotuta baina gure ahotsa beti libre. Dile al capitán que renuncio a ser su guía. Neu naizela orain Zaire bizian. Ez du batu, baina da Gorka Urbizu, bere ahotsa ezagutuko zenuten. Gorka Urbizu eta La Moda edo La Maravillosa Orquesta del Alcohol. Primavera edo Permerbo. PRMVR. Hori MR baino zailagoa da, Bai. Askoz be. Nik errezipintzen dut. Besti hau pasada da, eta gila da, aurrekoan eguala lagun batekin berbetan, esaten zuela, berantzako kasposo bazala abesti bat egitea erderaz eta euskeraz, ez? Kolaborazio moduan. Eta nik esaten nion, entzuna abesti hau. Ez da baterik kasposoa. Ez que,
claro, ez dakit sekan beran burua, baina, claro, depende zerekin konparatzen dezu. Claro, bai. Eta entzuntzun? Bai. Eta ondoren zesantzizun? Alatin zuen pixkate. Bai, ondo. Bai, eta jarraituko dugu pixkate onuntzet etortzen, Euskal Herrira etortzen. Eta, bueno, egin dira bai, hemen, azkenengo urtean, kolaborazio interesgarriak, bat da, marka baten eta diseinatzaile baten artean, Jon eta Berna eta Skun Funk, beraiek atara dute... Jon eta Berna elkarrizketatu genuen? Bai. Ara! Bai. Eta, hori, Jon eta Bernak egin ditu lorazko estampatu batzuk Skun Funken kamisetetarako, eta, bueno, nik uste dut oso politxa geratu diela, eta bai, exito bat izan direla. Eta hori, azkenean Jon eta Berna ezagutzeko bide badala. Bai. Eta holan beste kolaborazio bat, da artista baten eta papera egiten duen beste artista baten artean. Julia Lasa eta Miriam Loidiren arteko kolaborazioa. Julia Lasa da ilustratzailea eta Miriam Loidik egiten ditu paperezko figurak edo eskulturak eta abar. Eta orduan Miriam Loidik sortu zituen papel batzuk, papela bertziklaturiko paper batzuk, eta Juliak erabili zituen hoiek beran ilustrazioak sortzeko. Eta sortu du serie bat, ditzen dela Las Mil y Una, dagona bebai lotuta liburu batekin eta erropa kolekzio batekin, bebai. Eta bihar izango da inaugurazioa gure estudioan Posidonian, así que aprobetxatzen dut pixkat promozioa egiteko. Bai, gainera denbora asko eukidugu parauta bai erakusketen asunto hau, COVID-arekin pixka komplikaua esan dana, eta pena baten zestan alde batean jendea, azkenean gehien etortzen den eguna izaten da inaugurazioaren eguna, orduan ez egitea olakorik, azkenean ez du erakartzen hainbeste jende, eta orduan artista bateri lan egitea, ematia lana, gero jende gutxik ikusteko beran lana, pixkat tristia iruditzen jatan. Orduan, ber, poliki animatzen doian hau, eta bihar dakagu hori erakusketa honen inaugurazioa. Ze plan ona? Bai, izango dela hilabeteko erakusketa bai. Eta badago beste kolaborazio bat. Bai, ez da? Bai, ez dakit Mariak ezagutuko duen, baina nik sareetan ikusi dut egun hauetan. Horrela, poltxo batzu. Bai, eta gero bazuten zerbait, eta zerbait jarrita, ez bai, nik uste iruden imprimatutako zerbait. Ezagutzen dezu hau, Maria, bak ezu zertaz ari den? Bai. Bai, hori, gu bebain, MR Laspirretik, indago kolaborazio bat, bai, oingo aurreko astean atera genuna, Perpetu mobile markarekin. Beraiek egiten dutena da poltsak koltsoi sarren telak erabiliz, bai? Bera, topatu zeban enpresa bat botabia zitsuna alako milaka tela, eta erosin zitsuan, eta horrekin sortzen ditu beran poltsak. Eta orduan, ezagutzen doz, azkenean denda desberdinetan saltzen dugu biok, eta bai beran produktua saltzen dugu Posidonian, eta elkar ezagutzen gara horregaitxik, eta bera proposatu zesta kolaborazio bat egitea, gauza, ez dakit, teknologia, tradizioa eta bion arteko diseinuak batuz, alde berean. Eta orduan sortu dugu poltza bat, non estampatua dan marraduna, normalian beraien poltzak dira danak loradunak, baina kasu honetan marraduna da estampatua, eta poltsa txikitsua dira, eta gainean doaz pegauta edo lotuta bi brotxe larrozemak. Eta bi brotxe hori daude inspiratuta beraien beste tela batean. Orduan dia bordatuak moduan pasatuta irudera. Eta poltzak erosi aldia bakarrik, brotxarekin, ala brotxea bakarrik. Hori da. Baina, ideia da dena erostea. Eta orduan erabiltzea brotxea poltzan edo txaketan edo nahi desu moduan. Bai. Elkarrekin gandenean enituen gorde. Som a temps d'escoltar la remor de dins. Sempre corrents es va fent fosc i no es veu el camí. Hau ere, bi hizkuntzan hasten dituen abestia, zetak eta daukez grasezen hitzeman. Eta abesti hau baliatuko dugu musikarien arteko elkarlana aipatzeko. Gustatzen zait gehiago katalana euskera, gaztelera euskera kombinazioa baino. Bai.
Gehiago gustatzen zaizula. Bai, uste, bai, oain entzuten nahi nintzen, eta hasi naiz pentsatzen, eta esan dut, bai, gehiago, ez dakit. Agian antzekoagoak izatean doaz... Ez dakit, bueno. Pentsatu dituzuen kolaborazio batzuk? Baten bat. Baten bat. Ze nik pentsatu dut, eta uste nuen Amaiak lapurtu egin behar zidala. Opa. Ui? Hasi da euskera eta katalana. Bueno, agian asko daude, abesti asko daude, talde euskaldun eta Kataluniako taldeen artean egindakoak, baina nik bat aukeratu dut beti etxera. Eta badago abesti bat, guain jarriko duna, dala, Izaro. Ui? Zer raro? Ui? Izarok Miki Nuñezekin egin zuen abesti bat. Mikirena da abestia, Eskriuren izena du, eta Mikik eskatu zion Izarori, aizu Izaro, abesti hau elkarrekin abesten badugu, eta euskeraz sartzen badugu zerbait, eta Izarok onartu zen, eta hau da emaitza. Lentament, un nou dia t'ha abraçat, et lleves i no saps que enyorarem aquest moment. Anekdotatxo bat kontatuko, uste inorrek ez da bronka botako hau kontatzeagatik. Abesti hau argitaratu baino lehen, Miki etorri zan Euskal Herrira prentxaurrekoak eskaintzera. Eta diskak sinatzera. Eta Donostiko denda batean ari zen diskoak sinatzen, eta nilaran eta zai zeuden gazte guztiak hasi zean Eskriuren abesten. Eta Miki hasi zen beraiekin abesten, eta isildu zianen gazteak Mikik euskeraz jarraitu zuen. Baina inorketzekien euskerazko bertsioa prestatzen ari zirenik, eta orduan mundu guztiak gehatu zen, baina nola, nondik atea ditu esaldi hauek euskeraz, eta nola hain azkar euskeraz sartu ditu abestian esaldi batzuk. Eta, bueno, hain azkar ezen izan, ze hor bazegon prestakuntza bat. Ta orain dena amaitu dela, ez zaude men nirekin oso ezberdin zaude. Kajoi baten gorde dituzuk abesten zen izki. Eta hau sekretu bat balin bazen, barkatu Miki. Zure hautxe der horrekin, zuretzat kantatuko dut beti. Beraz, niri asko gustatzen zaidan kolaborazio bat, Eskriuren Miki eta Izaro. Eta zeinek aipatuko dit beste elkarlan bat. Zein hau sartuko da? Eskain nintzen bilatzen ni, Ze hori... Bale, oia. Nik esango ditut bi. Eta bat, hemengoa da, eta gainera ez dira biak abeslariak, kolaborazio bada Anetxe Goien eta Itziar Ituñorena. Emakumeak ez da bestiaren izena uste dut. Diskoa ez da, edo no es no. Zuzenean izena hori da. Eta, bueno, gaina kuriosoa da, ze Itziar berez ez da abeslaria, baina, bueno, abesten du... Itziarrek talde bat du. Baina, bueno, ezagunagoa da askoz ere, aktore lanagatik, ez? Eta gero bestea, eta niri asko gustatzen zaidana, Love of Lesbianek Serratekin daukana, El Poeta Jali, eta niretzat abesti horren bukaeran Serrat entzuten den bezala, izugarria irutzen zait. Eta gaina kuriosoa da, uste dut, Serraten alabak esan ziola bere aitari, ea ingozun kolaborazioa Love of Lesbianekin, eta uste dut oso unkigarria izan dela Love of Lesbianentzat ere Serratekin besti hori kantatzea, edo behintzat, eta nire irutzen zait, izugarria bere ahotsak abestiari ematen dion indarra edo. Dels que ja no hi puguin ser, escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem caminant per les estrelles i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Escriurem que tot no va ser fàcil, cantarem la nostra vida en un paper, marxarem amb els dies regalats i amb el somriure dels que ja no hi puguin ser. Eta zuka Maia, ze proposatuko dezu? Nik proposatuko eta besti bat pila bat gustatzen zaitena, gainea. Ez da kolaborazioagatik ezagutu nula, baizik eta ezagutzen nun bat,
eta ateazuna beste hau, eta eta da Sebastián Cortés eta Albarretxeren arteko behaiek egindako abesti bat, deitzen dena La Posada. No se está quieta conmigo, la pierna le tiemblan, tú cómeme. Contigo quiero todo, bésame, como si nadie pasara. Ven, cógeme. Se queda muerta conmigo, la tiembla la pierna, despiértame, mírame, se mío entera, dale, bésame, como toda la noche pasada, de viernes en la posada. Eta... Amaia, barkatu. Zeizia buiaka hemen. Baina, aizu, laborategian gaudela, Emozionatu naiz, barkatu. Ai, ama, bestiarekin. Eta Maria, zuk, bueno, aitortu behar dugu gauza bat. Hitz egiten ari ginen bitartean, entzun dituguna bestiak Maria Romero Laspiurrek proposatu dizkigula. Bai, ipini ditut bastante. Dana dia kolaborazioa gainera. Baina justo ontsen neuan berriro pentsatzen abesti bebai dausen kolaborazio moduan eta oingurtian atera diazenak eta gustau jatasenak. Eta bat da Alizek eta Amaiak atera zuten abestia. El encuentro, zelan deitzen zen? El encuentro, ez el encuentro. El encuentro, hori asko gustau jatan. Eta gero lan tipika bat, bai, enretako dantza egiteko erabiltzen duten abesti badana, beti, Zetangana eta Rosaliaren lehenengo abestia. Jo. Antes de morirme, hori da niretako, en plan dantza itxeko ipintzo dutenean etxia, ba beti ipintzen. Eta nik uste, aipatu behar degula gure, ez, nik uste kolaborazio hasierako edo duela urte askotakoa Dani Martin eta Amaia Montero, etzen izango lehenengo eta Ale Subago eta Amaia Montero. Egia da. Eta nola zan Dani Montero eta Amaia bestia? Que la vida no guía hasta el sol. Puede ser que el mar domine tu sola, así que toda tu vida. Bueno. Este pulsa dolor. Puede ser que el malo sea yo. Ez dakize, entzun ingo du gordun bazparean. No sé si quedan amigos, no sé si existe el amor. Si puedo contar contigo para hablar de dolor. Si existe alguien que escuche cuando alzo la voz y no sentirme sola. Puede ser que la vida me guíe hasta el sol. Puede ser que el mar domine tus horas o que toda tu risa le gane ese pulso al dolor. Puede ser que el malo sea hoy. No sé si vives solo, no sé si vives solo, no sé si vives solo. Voy haciendo mis planes, voy sabiendo quién soy. Maria Romero Laspiur, eskerrik asko, horrelako gai interesgarria mai gainean jartzagatik. Asko disfrutatu dugu, eta entzulei eskatuko diegu, bidaltzeko beraiek ere ezagutzen badituzte horrelako kolaborazioren bat, artista eta diseinatzaile, diseinatzaile eta sukaldari, nahi dezuena edo abeslarien artekoak, eta bidali eta egun hauetan entzungo ditugu. Eskerrik asko, Maria. Eskerrik asko zuri. Laizzer ikusiko dugu elkar. Keep calm and bigarren kafea. Gramofonoa. Istitzu Pinatxorekin. Inspirazioa existitzen da bai, bino lanean arrautu behartzatu. Pablo Picasso.
I'm gonna fix this world today, because I know what's missing. Then he wrote his Laudoriorik handiena edo lausengatzeko modurik zintzoena imitazioa dela erraten dute. Eta naiz eta disiplina artistikoen barrenean musikariak beren sormenagatik errespetatuak izan, gremio honek bereziki kopia edo plagioarekin lotutako salaketa haunitz bizitu ditu. with just 100 pounds of clay. He made my life worth living. Izan ere, disketxe handiek beren baliabide guztiak lanean jartzen dituzte mundu osoko abestien arteko antzekotasunak arrautzeko, ordain sari handien eizan. For the arms that are holding me tight, and he did it all with just Egileen eskubideen inguruko borroka eguneroko ogia da musikaren industrian. Plagioa dela, abestien okerreko erabilera, kantuen jabetzak edo lapurretak, kontratuak, esklusibotasuna, ameka izan dire egile eskubideen defentsan aguzitegietan bukatu duten musikariak. should do to make a living dream like you. He wrote Jakina egile eskubideen borroka hoietako haunitz, zigor ekonomiko handiekin bukatu izan dire edo kasu batzuetan abestiak edo albumak debekatzea ere ekarri dute. Gaurko saioan auzitegietan barrena ibiliko gara, bertan gertatutakoak kontatzeko. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Naiz irratia. Eta gu beste plan bat proposatzera gatoz. Bai. Oraingoan formakuntza bat. Bai. Adimen emozionala hezkuntzan. Horrela izena du, 5. urtez, Edukandola Emozionek antolatu duen online formakuntzak. Eta, Maia, norentza dago zuzendua? Ba, dago zuzendua bakarrik, Bai? Ui, oso zehatza orduan. Bai. A ber. Neraberen batekin nolabait bizikidetza duen pertsonetzat. Wow. Bakarrik. Inguruan aur edo neraberen bat duenentzat dago zuzendua? Hori da. Ez zaitu gurretxan. Ba, nik ere, ez? Bale, bueno, gurasoak, adibidez. Hori da. Anai-arrebak. Irakasleak. Irakasleak. Begiraleak. Hezitzaileak. Terapeutak. Medikuak. Aitonamonak. Aiama. Mundu guztiarentzat interesgarria da. Bai. Adimen emozionala hezkuntzan deituriko formakuntza hau. Aipatu dugu 5. urtez antolatu dute, aurreko urtean online izan zen eta sekulako arrakasta izan zuen, beraz aurten errepikatu egingo dute formula. 100 orduko formakuntza teoriko praktikoa da. Tutoretza eta online klaseak, eta gainera material multzo majoa, esan genezake. Bai. Eta oso interesgarri iruditzen zaigu, esan bezala, aurretan eraben bidelagun emozionala izan nahi dutenentzat, ze behin eta berriz errepikatzen dugu guk saio honetan, baino gure emozioekin erlazio osasuntsu bat izatea oso baliagarria da bizitzako esparru guztietarako. Beraz, interesgarria iruditzen bazaizu eta badak baietz. Zinez interesgarria da. irubebikaitza.edukandolaemozion.com webgunean sartu eta horri izena eman, edo bestela zalantzarik baduzu, idatzi
Emilio bat, info abildua edukandolemozion.com elbidera edo idatzi edo deitu edo esames bat bidali 699-813-152 telefono zenbakira. Esan bezala, adimen emozionala hezkuntzan, edukandola emozionen formakuntza. Keep calm and bigarren kafea. Eta albiste honak dauzkagu. Max sarien izendapenak ezagutzera eman zituzen atzo? Izan zen oiena? Uste dut atzo izan zela, bai. Eta izen euskaldun batzuk irakurri ditu, ezta? Dexente. Bai. Egia da oraindik Maxariek fase ezberdina dituztela eta oraindik oso hasieran gaudela edo, ez? Hasiera batean 228 proiektu edo lan onartu ziren edo hautagaitza, ze azkenean Maxarietara bakoitzak bere burua aurkezten du. Pixka bat horrela izaten da funtzionamendua eta gero hor epaimaikide ezberdina daude eta kasu honetan 3 epaimaikide zeuden eta hoiek 228 horietatik 191 egin dute ja lehenengo fase hau, eta lehenengo fase honetan euskaldun mordoa dago. 20 kategoria daude, eta presentzia da izugarria. Espero dezagun urrengo fasetan ere hortxeotea, eta guk jakina jarraituko dugu, beraien ibilbidea. Eta gainera, guk askotan hasieran beti esan genuen, begira beste Maxari badaukagu, hemendik pasada jendea Maxariak jaso dituena, edo eta hautagai edo izan direnak, beraz, bat-emata aipatuko dugu. Eta norbaitek ez balin badakin Maxariak zer diren, badia nola definituko genituzke? Arte eszenikoetako sariak. Bai, hoi da, arte eszenikoen sari garrantzitsuak. Beraz, zeinek lortu ditu izendapenak? Amakuraia lanak adibidez asko dauzka, baina aipatuko ditugola kategoria ezberdinetako batzuk denak ez ditugu esango, baina batzuk jakitearren. Adibidez, antzezlan onenaren artean, antzerkigintzan, Tentazioak konpainia dago, de Gernika a Nueva York pasando por Berlin lanagatik, Kulunka, Kitamiedos lanagatik, Arriaga Antzokia Amakuraiagatik, eta Pabellon 6, Ubu Rei de las Finanzasengatik. Hori antzerkiari dagokionez. Eta dantza ikuskizun onenaren artean berriz, badago Larrua proiektuaren Otsoa. Aipatu izan dugu hemen ikuskizuna zituztenak, Arabako proiektu bat da, eta beraiek ere, izendapen hau eta beste batzuk ere badituzte dantzari honenarena ere nesken kategorian badaukate, ez da euskalduna neska hori, alemana da uste du, baina hemen bizi da gurekin. Eta hoiek ere badute. Gero musikalik onenaren artean Kutsidazu bidea Isabel dago, demoderena, eta Simplicissimus, tartean teatroarena. Eta kale ikuskizun onenen artean Kukai konpainia dago, Markeline edota Deabru beltzak. Eta ikuskizun berri onenaren edo revelazio edo esaten zaion honetan, joan den astean hemen izan genuen Patricia Urrutia, Porno versus Afrodita hor dago. Wow. Beraz ikustezagunea iristen den. Porno versus Afrodita. Barkatu. Ondo esan behar dugu. Bai. Txentxe musika kantuko dut. Vale. Presaude. Bai. Porno versus Afrodita. Edo I love Gorka Urbizu. Eta beste euskaldun talde bat ere kategoria horretan badago, Adriana Bilbao dantzariaren Burdina ikuskizuna. Honi buruz ere agendan egunen batean aipatu dugu lan hau. Eta beste kategoria askotan, nik esango nuke ia guztietan, la gainetik begiratuta behintzat, euskaldunen bat badagoela. Adibidez Jantziterian Ana Turrillas dago, espazio eszenikoan Ikerne Jimenez, hemen izan genuena, musika oberenean Iñaki Salvador, eta aktoretan bai gizon eta bai emakumenetan, gizonezkoetan Iñaki Rikarte,
saria jasotakoa dena, okerrezpanago, eta kulunkarekin ere zuzendari honena bezala, ez? Iaz, ustut, duela pare bat. Eta aktore emakumeen artean, Ana Pimenta ere, badagordun ikusten da, pila bat daudela, oraindik esan bezala, hori, fase hau hasierakoa da, beste epaimaikide gehiago egongo dira orain, eta beste fase batzu pasa beharko dituzte, baina oso ona da bertan horrelako artistak egotea. Hauxe izan da, Maxarien laburpentsoa, baino jarraipena... Bai, egingo diogu, ez da? Eta pozpozi gainera. Noski. Adi, ez notatzen den. Bai, aurrekoan ikusi genuen min sarietan, formatu oso antzekoa duena, zuk zure buru aurkezten duzu, eta gero faseak daude, azkeneko faseetan daude, eta euskaldun asko daude, beraz, ea... zorte berdina dugun arte eszenikoetan. Eta gu, goaz aurrera, nola ez arte eszeniko gehiago aurkeztera. Kid Can and Bigarren Kafea. Izan ere, Oiana Maritoreen agenbe oso ikasle fina da. Eta beti etxeko lanak egiten ditu. Zer remedio? Nagusi hauekin, Amaia bestela? Aiz! Baina, bueno! The boss! Eta guk eskatzen diogu, Oiana, mesedez, agendatxoa prestatuko diguzu, arte eszenikoen agendatxoa gu ikusteko astegun honetan ze plan egin ditzakegun, eta Oianak beti ekartzen digu prest. With their hands outstretched to shake, it's true they did not. Baina onartu behar dizut, etxeko lanak egiten ditudala jakina, baina batzutan emanaldiren bat ere pasa iten zaigula. Naiz eta, lehen esan duzun bezala, leku batean baino gehiagotan informazioa bilatu, batzuk ez dia agertzen, eta gero pena da urrengo gunean ikusita, honek jarri du argazkia, ze jendeak sare sozialetan eta jartzen du, baina kaso berandugo, eta hau ez dut esan. Baina, esango diogu gure entzulei gu saiatzen gara, ez gara perfektuak, ala dirudien arren, bai, baina ez gara perfektuak, eta batzuetan gauza batzuk azte zaizkigu, baina saiatzea gara. Beraz, gaur badago zerbait? Bai, gaur badago dantza ikuskizuna. Bai, gaina hemen izan genuen Natalia Monge, oindala hilabete batzuk, eta sareak ikuskizunari buruz aritu ginen batez ere, eta ikuskizun hori eskainiko dute Hondarribiko itxasetxe auditoriumean, gaur, atxaldeko 7:00. Eta gogoratzearen pixka bat, lana da emakume saregileen ingurukoa, eta pixka aipatzen zigun, mugimenduetan eta ere, beraien lan hori irudikatu nahi izan zuela, oso lan fisikoa zena, errepikakorra, eta pixka bat emakumeen lan mundu hori irudikatu nahi zuela. Hori gaurko plana. Bai. Baina biharko agian gehiago, ez da? Bai, gehiago, bai. Bihar ostirala, konpromisoa antzezlana egongo da ikusgai, Andoaingo Bastero Kulturetxean, arratsaldeko 7:00, eta Losers, Leidorren, Tolosan ostiralak izaten dira ez, antzerkita dantza eguna, bihar hementxe, Leidorren atxaldeko 7:00, Losers, Aitziber Garmendia eta Jon Plazaola. Eta gehiago, urduri jarriko gehala. Ai, ama! Indartxibak lana, joan den astean uste dut aipatu genuela, bi aktore, zirkoarekin eren asketa zuen lan hau, kale ikuskizuna zela batez ere, Doña Casillan izango da bihar Bilbon 6:00, eta igandean berriz Errekalde plazan eguerdiko 12:00. Amuak iparraldeko bere biratxoarekin jarraitzen dute, Fuxanaiek, eta Baigorriko plazan izango dira bihar ostirala arratsaldeko 7:00, eta larun batean berriz Azparnen ordu berean.
Ikuskizun berritxo bat edo orain arte behintzat agertu etzaiguna, mundu amaierako bideak izenekoa, Gaiarren, Iruñan, atxaldeko 7:00. Eta historia ezberdinak kontatzen dituzte, munduko zoko guztietatik edo lurrez ezagunetatik datozen historioak, eta oinarri erdiaroan erabiltzen zen esamolde bat daukate. Ik sunt drakones, hemen badira eren sugeak. Eta hori zertarako esaten omen zen, badakizue? Ez dakit. Esaldi hau esaten omen zen, arakatu gabeko lur berrietako arriskuez besteak ohartarazteko. Horregatik dio lier taldeak hemen eren sugeak dela. Begira. Wow, daiek bai bazekiten. Bai. Beste ikuskizun bat, erresistentzia arazo fisikoa da. Ostiralean, arratsaldeko 7:00 Antzuolan izango dira, eta igandean Bilborroken arratsaldeko 7:30. Sinopsia nahiko sakona bezala da, eta azken batean egiten dutena da gorputzaren memoriaren txokoetan gelditzera gonbidatzen dute ikuslea performance baten bitartez. Wow, gorputzaren memoriaren txokoak, ze polita. Gehiago ez dut jakin deszifratzen uste dut ikusin behar dela ulertzeko. Nik dakidan batek horrekin abesti bat egingo luke. Gorputzaren memoriaren txokoak. Kuriosoa. Bai? Izan daiteke, gaia. Eta Maiabin beste plan bat. Bai, arratsaldeko 7:00 errimak bi oinetan, eta eguerdiko 12:30 izango dira igandean ere. Askotan, aipatu dugu saio honetan, 12etako ikuskizunak gustatzen zaizkigula. Bai, gero eta gehiago. Bai. Aperitiboaren kontua, arazoa gero luzatu daiteke, eroso. Bai, enuen nik aperitiboa hitza aipatu nahi, baina... Nik aipatu dut. Bosondo. Eta amaitzen joateko larun baterako Sisiforen paperak antzezlana egongo da Irunen, atxaldeko 7:00. Erradikala ginen Azpeitiko Soreasun, ordu berean 7:00, eta ikuskizun berri bat edo harria. Dantza, muxilka dantza taldea eta Iñaki Perurena. Ara? Begira, kolaborazio bat. Bai, kolaborazio bat. Lehenetza bururatu bat, eta ikusen nuen. Eta, izango da dantza, Iñaki Perurena, musika zuzenean, ordu beteko ikuskizuna da, eta harria jakina oinarri duena, musika ere batez ere txalaparta harrian eginikoa izango da. Eta, kuriosoa izan daiteke, Bilboko Carmelo Plazan 7:00. Pentsatzen dut ikuskizun hau, gero eta gehiago agian udara aldera, aukera izango dugula ikusteko. Eta iganderako proposamena batzerrian Lurragarratz jarraitzen dugu birarekin, eta Hondarribian izango dira itxasetxe auditoriumean atxaldeko 7:00. Zenota jarriko diogu etxeko lan hau egiteagatik, Amaia? Egiteagatik bakarrik 10-koa merezi du. Eta oso ondo egin dunez, 12koa. Amaia! Zertu daite? Hau. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gelditu makinak. Dena eginda dago, guztia asmatu da, ez dago ezer berririk esateko. Eta hala ere, ekintzaile aktiboak ditugu inguruan, berrasmatzea ohiko hitza da, eta ekarpen ideologikoak ez dira eten. Beraz, oraindik badugu zertaz jabetua. Zenekien munduko landare espezien hazien laurdena baino gutxiago dagoela kontserbatuta? Millennium Seed Bank ezagutzen? Joseba Garmendia eta Maialen Arrieta Arantzadi Zientzia Elkarteko kideekin izan gara ekimena zizketan. Saio, bagabiltza lan eredu ekologikoaren aldeko apustu egiten duten laborarien berri izaten. Kanpotik begiratuta baino, barrutik kontatuko baligute, Amaia Iturriarekin berriketan izan da Amaia Elizagoien. Kalera irteteko intentzioa ere badugu. Komunikabideetan, larrialdi sozioekologikoa lantzeko hainbat modu dauden bezala, herritarren artean ere kezken abanikoa zabala da.
lagin pseudo-zientifiko bila aritu da June Romazek. Proposamen pilulekin jonki bilakatzeko bidean goaz, gaur monodosia etxaun arregiren musikaren tartean. Bidaiari ekiteko pronto, gelditu makinakek 21. du airean. Jada entzungai duzue Gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Jaime Mayo Bella, Junki, Pasai San Pedro, teknikari eta argi diseinatzailea. Batxilergo ikasketak Donostiako Bidebietako Institutuan amaitu ondoren, komertzio eta eskaparatismoa ikasi zituen institutu berean. Horrez gain, beti egonda musika eta antzerkiari lotuta. Solfeo, harmonia, abesbatza, tromboia eta bombardinoa ikasi zituen Donostiako kontserbatorioan, eta baita antzerkia Donostiako arte eszenikoen tailerrean ere. Gainera, argiztapenarekin loturiko ikaskataro ezberdinak egin ditu, naiz autodidakta ere baden. Tirritarra fanfarre taldean tromboia jotzen ibili zen, eta nahiko modu autodidaktan ikuskizun ezberdinetako argiztapena bere gain hartu eta arduradun tekniko lanetan aritu da 2006. urtera arte. Antzerkik ikasketak edukiarren beti egonda lotuago teknikaren arlora, eta tirritarran lan hauetan hasi zenetik, enpresa ezberdinekin teknikari lanetan aritu da. Eragin, estak, soinu eder, eta baita askoren argiztapen diseinua egiten ere. Azken urteetan batez ere azken honetan dabil, eta arte eszenikoetako konpainia askoren lanak argiztatu ditu. Ika teatroa, Ados teatroa, Metro Kuadroka, Patata Tropikala, Lirika Sasibil, Quincena Musikal, Tantxaka teatroa, Baiben Producciones, Marga Altolagirre, Argia dantza taldea, Dantzaz, La Sala, Ertza, Miriam Pérez Cazabón, eta beste hainbat. Berriz astea, zauriak minegin. 2017. urtetik, Pasaiako udaleko espazio ezberdinetan teknikari arduradun lanetan dabil. Beste hainbat talderekin dituen ikuskizunak ere egiten dituen bitartean. Gaur, gure laborategian, arte eszenikoetako protagonista guztiak hartzen ditugunez, hementxe dugu, argien atzean batez ere ibiltzen den, baina holtza argiztatzeko lanetan dagoen guzti hori kontatzeko. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Jaime Mayo Bella edo Junki. Junki. Hoxe naiz ni. Arratsaldeon. Txaldeon. Ongi etorri gure laborategira. Guk laborategia deitzen diogu irratiko espazio honi, eta bigarren kafea jartzen du laborategiko sarreran, lehioan. Horregatik guk galdera hasteko beti galdera berdina egiten dugu. Gainera tarte honek kafe hutsa izena du, beraz galdera derrigorrezkoa da. Kafea gustoko duzu? Bai, asko. Perfecto. Zerrendarako? Nahi duzu bat orain? Venga ba. Perfecto. Perfecto, guk hemen badaukagu hili kafe goxo-goxoa, beraz Amaiak prestatuko dizu oraintxe bertan. Eskerrik asko, Amaia. Eta orain, hasten dira galdera serioak. Bueno, Junki, nik galdetu nahiko nizuke pixka bat, nola sartu zinen, edo nolakoa izan zen zure hasiera mundu honetan? Ba, esan desuna, tirritarran geundenez, behar genuen argita eta arduratzia norbait ni tokatu zian. Eta ikasten joan zinen orduan, pixkanaka. Bueno, iten, eta
bai, ez zen besteik. Hola ikasi nun pixkat, gero ja jarri nitan pixka serio, liburuak hartzen, eta ze eskolak eta ez zeudeten. Claro, bai. Eta uste dut badagoela hor zure bizitzan antzezlan bat pixkat markatu zintuena edo horrek sortu zuena zugan gogoa argiztatzeko edo magia hori egitekoa. Neri txoritxo batek esan dit. Ozeanoko pianista lanaren muntaian egon zinela, eta horrek uste dut irritarrak entzaiatzen zuen pabeioian eskaini zela, eta hor ikusi zenuela zerbait, eta hala. Ez dakit, esan didate. Bai, horrek Xaber Lozano Tolosarra entzun argitazpen diseinua, da iruditu zian maravilloso. Eta kontuatu nintzen nola argiakin posible zan hainbeste espresatzia eta toki eder bat sortzia. Oinetzako izan zen, revoluzion. Bai. Nik uste ikusle bezala... Gaina, antzeslan hori oso poetiko zan, una pequeña joya. Bai. Eta netzako ikuskizuna bera ere eta testua irakurri egiten geho ez dakitzen bat aldiz, asko gustatzen zait, eta autorea bariko ere. Eta bai, hor maite mindu egin argiakin, eta bai. Eta hor ikusi zenuen, nik hau egin nahi dut, benetan, eta magia hori sortu nahi dut, Baina ja pixkat irritarrakin nolako zeakiten, eta hor kontuatu nintzen, bai, hori egin nahi nula, ni ere hola egin nahi nula. Aipatu behar nun, ikusle bezala, agian ikusten dituzun lehenengo ikuskizunetan etzeala hartzen, edo ez ezula inbesteko, bai, etzeala hartzen argiaek eta ze garrantzia duten, baino badakizu zerbait gertatu dela estenatokian, eta geroz eta ikuskizun gehiago ikusi, orduan konturatzen zara batzutan hori dela. Faltazen puzlearen pieza, ez? Argia edo argian horregatik batzuk gehiago gustatu zaizkizula edo bestelako giro bat sortu dela, eta oso politia da baita konturatzea ikustean nola antzerki berean deskubritu itzazkezun antzerkiaren fazeta desberdinak, ikusten duzun bakoitzean, argi honekin hau, eta oso politia da. Bai, jazten dula ikuskizuna argia, eta soinua ere, eta teknika osoa jazten dula. Laguntzen du, ez dia existitzen argi ikuskizunak. Bai, Europan, baina hemen ez dia pagatzen. Begira, hor badago. Bai, importantia da. Kritika. Bai. Claro, meneztia egite. Hemen izan genuen Andoni Mendizabal ere egun batean, eta berari galdetu nion, eta zuri ere, zezu ere antzerkian eta dantzan ere aritu zara, diseinuak egiten. Eta berarekin ere komentatu hori, batzuetan edo lana interesgarriagoa da agian argiztapenaren aldetik dantzan, aukera gehiago ematen dizkizue zuei mundu, ez dakit irudimen gehiago. Asko ze plastikoagoa da. Dantza da plastikoagoa. Antzerkia dramatikoki eta daka beste puntu bat, antzerkia ritmoakin, baino dantza argia da beste bat gehiago, hirugarren bat. Hirugarrena o bigarrena. Hoi antzerkia, musika bezala, musika iten dut ere, eta azken finean dana objetibo berdinak inin bardet, lagundu bardet horren desarrollo ez dakit nola esan. Bai, zu bide horretan lagundu bat jarri bardet. Bai. Eta oso ezberdin egiten duzu lana musika izan, antzerkia edo dantza, edo prozesua antzekoa izaten da hiruetan. Prozesua oso antzekoa da. Hizkuntza ezberdina. Musikan kontraste gehiago lortu behar dituzu, eta bizibilidadea pixkat aparte usten. Gero dantzan bizibilidadea ere usten dezu pixkat aparte, baino
Baina ikusi behar da, karo, bai. Eta antzerkian ikusi behar da. Ikusi, bai, egia da. Menos plastiko. Bai. Baina, bueno, bezea baka. Bai, denei dute, ez, berea. Bai. Ez, esan behar nizun, joan den astean hemen izan genuen Patricia Urrutia, aktorea, ez duzu da, kaso ezagutuko, baina guk berari etxeko lan bat jarri genion, eta da, eta zuri ere jarriko dizugu, baina lasai, ez gaur, ez gaur. Beste egun batean lasai, idatzeko dizut. Eta da, urrengo gonbidatuarentzat galdera bat uztea, eta berak utzi dizu galdera bat, eta hau da galdera. A ber. Kaixo, arratsaldeon, junki, ona nire galdera. Zelan ibiltzen zara gusturago lanean? Sorkuntza prozesuaren azken momentuan ja ikuskizuna edo proposamen eszenikoa osatuta dagoenean, horren gainean zuk zure proposamena egin behar duzunean, edo sorkuntza prozesuan zehar bertan zaudenean ikuskizuna garatu ahala, zuk zure proposamena bebai aldi berean garatzen. Hala. Esango diguzu. Agur. Aio. Hortxe Patrizaren galdera. Egun hauetan Oianak abixatuko dizu zein den gure hurrengo gonbidatu azuk ere galdera presta ezazu, baina, bueno, momentuz, gaur jai emango diogo, ezta? Bai, gaurkoz bai. Gaur gureak erantzun ditzala eta gero asmatuko du. Besteren bat. Ni asko disfrutatzet sorkuntza prozesuan asko. Baina baita ere gero biran. Boloa egokitzen espazio bakoitzea. Hoi kriston gerra da, nahiko zaila, baina hoi ere sorkuntza ez dakit. Baina artesania oso puntu gogorra. Nakaz... Gertatu zaizu baten batera joan, karo, zuk zure diseinua izan, baina antzoki bakoitza oso ezberdina da, eta egia da fitxa teknikoa eta beharrak aurretik askotan pasatzen dituzuela, baina behar bada antzuki batzuetan ez dago gertatu zaizu, zer egingo dut nik orain hemen, guztiz iaia, bai, astero gertatzea. Bai, zu estrenatzen dezu bolo bat, ez dakit, Victoria Eugenian, edo Jareñon, edo Kriston Balea bideekin, da geho juten zea, ez dakit, usurbilea. Oso ondo egoten nahi usurbilen, baino oso txikia da, foko gutxio dakate, eta a la guerra. Moldatu egin behar dena. Bai, moldatu. Orduan badu junkik masokista puntu bat, esan du asko gustatzen zaiola girako momentua, baino... Bai, masokista, bai, disfrutatzen dugu. Bai, girako minekin. Bai, ez? Erronkatxo bat, ez? Bat bestean atzetiko. Gero gainditzen desunen, juten zera garagardo bat hartzea, bolondoren, goro horretik, jakinez, oidana atea dezula, como has podido. Bai, no? Egia da, osea, erronkak betetzen jute hori eta satisfakzioa dela azkenean bakoitzantzat. Horrek ere, naizta min edo esan dugun zeari euki, oso gustosoa da, bino edo zein egoeratan, eta gehiago lanian, aitu zean zu. Eta ere gehiago, gero zerbait hartzera juteko aukera bali badukazu. Bai, hoi beti. Bestela ofizinan gehatuko nitzake. Hoi da. Eta hori ez dugu nahi, ez gustatzen. Bai, bota. Oiana. Bakigu denek nahi ditugu jakin gauzak. Bino, bakagu denboa banan galditzeko. Egia da, Amaia. Arrazoi. Aritu gara, Maria Romero Laspiurrekin, artisten arteko kolaborazioak eta aipatzen. Eta badakigu, badaudela argi diseinatzaile asko beste arte batzutan inspiratzen dienak, edo beste arte batzuk iturri hartzen dituztenak, ez da pintura batzuk, edo testuak. Zuk baduzu alakorik? Ez dut esango nik dazkanak neriak. Ze, uste nola, gu iten dugu lana
zehozertako, beste inorrentzat, Bai. Leheno esan den bezala, ez daude argi ikuskizunak. Eta ni ezin naiz jun nire fotografiakin, nire fotografiak plasmatzia. Ikusi bardet zein dan egilearen fotografia, o kuadro, ze pintura gustatzen zaizkio, edo ze pelikulak, eta hoi gainin jarri bar naiz. Bestela ez dia kuadratzen. Be ikuspuntua interpretatu behar dut. Bai, hori da. Gustatu zait pilat, barkatu, ibili naiz aurreatatzea hemen gure laborategian. Esan baitu behar dugu, amaia jundela kafea prestatzera. Eta oso gozua, Eskerrik asko. Kamararekin ibili dela bueltaka. Bai, eta orduan, baina gustatu zait pila bat, lehen esan duen esaldi bat, eta berreskuratu nahi dut, hizkuntza bat dela. Iruditzen zen superpolita, hori esan nahi nun, orain isilduko naiz. Ez, bai, egia da, eta hizkuntza propio bat eukial izatea, naiz eta beste baten dialogoa esan behar dezun, iruditzen zait, superpolita. Eta, hasi naiz egiten ere historiak buruan, eta egia da, oso poliki izan da. Bai, eta hori esan nahi nun, barkatu. Bombilla pizu zaizu buruan? Argia. Argia pizu zaizu. Badago, nik uste dut euskaraz agian ez dugula ezberdintzen argiztatu, argitu, baina gazteleraz uste dut zuek desberdintzen duzuela, iluminar eta alumbrar. Bai. Wow. Noski, alumbrar da bi foko jartzea una rueda de prensa. Bai, bai. Eo kongresu bateko, bai, ikusi bar da, eta punto. Baina argi hori ez du zentzu bat izan behar. Ez du ezer kontatzen. Bere objetibo da, argia ematea. Ikustia. Publikoa ikusi behar du. Punto pelota. Bai. Iluminar da, marrastea, pintatzea, kontatzea. Ja, hitza esateko modua ja aldatu da. Alumbrar eta iluminar. Bai. A lo que nos dedicamos a alumbrar lo que nos da de comer. Ba, uste dut euskaraz ez direla hizkuntza aldetik ezberdintzen. Biak argiztatu edo argitu direla. Baina gazteleraz badute hitzean berran, ez? Agian badago. Eta gero, argiztapenaren munduan, teknologian ere aurrera pausa handiak emango ziren, ez? Azken urteetan. Badago zerbait duela urte batzuetakoa falta botatzen duz, edo ez, akaso gustatzen zaizu oraindik erabiltzea zerbait, hau, naiz eta orain teknologia aurreratu den, ledak eta holako mila histori daude, baina niri gustatzen zait, hau erabiltzea ez dakitzer ematen didalako. Badago? Bai. Kontatu. Betiko fokuak, konbentzionalak, usten, asko ze politiagoak dira, kalidoagoak, eta hoi ledakin ezin da erreproduzitu edo oso garestia da. Eta, karo, hain garestia izanez, hemengo antzokiak ez dazkate. Ez dazkate. Bueno, baue, Getxon, Bergara, eta gutxi gehiago. Bai. Denetan jarraitzea erabiltzen foko normala, tradizionala, konbentzionala. Bai. Uste dut, guk ez dakit badakizun, baina streaming bidez ere ikusten gaituzte, eta oraintxe irudi bat dago, irudia ez, bideoa ikusten ari gara, zehar. Bai. Asier Zabaletaren lanarena, eta zuere hor, ibiltzen zara. Bai. Nolakoa izan da, badago momentu bat gainera, argiak daukana izugarrizko presentzia, ematen dula argazki batzuk ikusten ditula ikusleak. Pasada bada momentu hori. Nik uste dut, nik ikusi nuenan egin nuen. Ai, ama, ematen zuen egan zehola. Wow. Baina, adibidez hoi, efektu hoi, oso tipikoa da. Ja, begira. Estroboaren efektua, eta hola, pak, hoi ikusi deu, mila aldiz. Mila aldiz da, betiko efektu bat. Bai. Ja, ez da erabiltzen, ez dakit bere tokia dakan egiten dian espektakuletan. Ez
Takit, bai, eta oso polita eta efektibo. Oso. Pasa bat. Nigan behintzat. Beti funtzionatzeu. Bai, ni hor geratu nintzen, hola, geldi, guau. Bai, ikuskizun horren prozesua nolakoa izan zen. Zu hasierrekin sortzen joan zinen argiztapena, edota bukaeran berak ja dena egina zuenean esan zizun. Orain, hemen jarri edo argizta nazazu. Zer romantiko, Nola, esan da, Hontan, ni egon nintzen uste prozesu, en la mayor parte del proceso. Zati handienean. Berekin beste ikuskizunetan, itxi naiz ja, bolo osua ja egina sakaten, ez? Hola. Baina hemen ez, hemen sakan historio bat, eta, bueno, eszenografia beha ja egina sakan. Eta, bueno, hortik aurrea junginen, a ber, zer daka bolo honek, nundi jolastu dezakeu. Gero bideoaz daka, proiekzioak, beha oial batzuk daude, eta horren gainin proiektatzea, da hoia emateit argi bat eta esan, tiene una imagineria propia ya. Bai, iruditeri bat badauka ja berezkoa. Eta hoia markatzei pixkat, nundi jun. Beti da ose markatzei zula nundi jun. Beti. Kasu honetan hori da. Eta ni badaukat kuriosidadea, argiztapenaz ari gara batez ere, baino zuk ikasi zenuen taen Donostiako taen antzerkia. Nola sartu zinen horretan? Ere tirritarran eunden, da norbait hartu bartzun ere antzesleen papera eta... Orduan tirritarra, norbait behar zutenean junki zen, argia junki, antzerkia junki. Antzerkia junki. Beste batei beste zerbait, ez? Bueno, azkenean, honik momentu ederrak pasan itun tirritarrarekin. Oso divertigarria izan da. Zigri fartxoa datu zaizun horiena. Oso, bai. Drakuinak ginean. Nik uste ikuskizun ezberdinetan, edo, bai. Polita zan. Egoain estreminetik, ariga, beste ikuskizun bat ikusten, Ika eta Kabia teatroaren Gau Arabiarra, hoi da. Gau Arabiarra, bai. Hoi duela 6 urte nik esan barrun gehiago. Koatzen nahi, seguro. Bai, lan hoi oso berezia izan zen, oso... Netzako pixka eta raro boloaren hizkuntza ariketa, zan dialogoi gabe. Bai, berezia zan antzezena bera, eta gero leku ezberdinen erabilera, eta erlazioak, eta bai, bazeukan. Bai. Denetik gertatzen zen, aldi berean. Hori da, bai, potentia zen. Eta ze antzesle taldea, Kandido Uranga ikusi deu, Ramon Agirre, Ane Pikaza... Aino Ayerbe... Ramon Barea... Bai, egia esan, bai. Lanin kuriosoa zen. Eta gero aipatu duzu hemen behin baino gehiagotan, argi ikuskizunena. Hemen ez direla egiten argi ikuskizunak eta beste leku batzuetan bai. Gustatuko litzaizuke olako proiekturen bat akaso egitea? Bai, igual bai. Egitea argiakin, zure hizkuntzakin, zure poesia, zure poetika ateatzia, badakau, Egiten duzu, bestean... Bai, gustatzen zaigu, geho egiten dugu aldeguna. Hori da, batzuetan, ez? Baina bai, hortik Europatik erabiltzea, eta badago kontzeptu oso netzako terrible, guerrilla lighting. Bai, guerrilla lighting, egiten dira akzioak, juten da kalea, argiztatzen da eraikin bat, mezu batekin Wow. Pasa bat da, guerrilla lighting.
Gerrilla laitin, aizu. Ze hitz kombinazioa. Bai, gerrilla laitin, ze ona. Como vermú y aceituna. Pegar bien siempre. Kolaborazio bat, gaur bueltak agabiltz kolaborazioekin. Ze ona. Baino, arratsaldeko 6 gainean ditugu, eta gure esan behar diogu gure gonbidatuari, baino ez pentsa. Gerrilla laitinari buruz investigatzera goaz. Oraintxe bertan jaialiak daude, Eslovenian eta oi. Beraz, proposamen horrekin saioari agur esan behar diogu, lehenengo gure gonbidatuari noski, eskerrik asko gurera gerturatzeagatik. Gu gure gonbidatuei beti esaten diogu bigarren kafe bat hartzera gonbidatuko ditugula, beraz, zu ere gonbidatuta zaude, eta kafea gustatu balen bazaizu, are gehiago. Txupitua falta. Oi urrengorako, eskerrik asko etortzeagatik. Eta zuei neskak, zuei ere eskerrik asko etortzeagatik, baina agur esan behar dugu. Bai, bukatu da gaur. Ze azkar, Ze azkar. Bai. Eta ze gustora. Eta ze gustora. Hoi da, entzule maiteok, espero dugu zuek ere gozatu izana, eta gaur bizikletaren mundu egunean bizikleta erabili izana. Bai, nik erabili dut. Eta busti naiz. Uste dut orain ateratzeran ere blai egin da maituko duzula, ze hemen behintzat gure laborategian euria daukagu. Baino, lasai, gustora etortzen gara, eta bihar ere gustora etorriko gara, arratsaldeko 4:00-tik 6:00, eta bihar zer daukagu? Bidaiatu egingo dugu. Bai. Amonekin hitz egingo dugu. Noski, gure amonek. Eta askoz gehiago, baina orain agur esan behar dugu. Bihar arte. Agur. Agur. Keep calm and bigarren kafea.